Urtero lege, urriaren 20 eta 21 Bermistoria ospatuko da Bermeon. 15. izango da urtengoa eta besteak bestea Intzinako azoka, tailerrak, Izaro Abesbatzaren kale jira eta Erdiaroko Saldun Zeindamen kale animazioa izango da. Aurten, berrikuntza modura folk metal musika izango da nagusi gainera, Bermejo Metal Fest jaialdiaren bidez. Aiumen basoa, Inkurset eta Zeltiberian musika taldeekin. Xehetasunak Aingeru Astui Bermeoko Kultura Zinegotziak eta Inigo Atxa Espukiferia Produktion Zelkarteko kideak. Eta betikulez, Aldezarrien, gure dana da Aldezarrien Erdiaroko azoki egin eta giru sortu horren inguruen. Aurten be, 50 bat puesto egongo die, Erdiaroko azokan, hor badakizuelez, hauten da gaztaie, estize, erropak, butiduek, txokolatiek, artesanizko bitzizek, lorak, zilarrezko pieza, kremak, bedarrak, zendabedarrak, bustine, ceramikie, eta, olako hainbet gauze, gentien gusto guk esaten dizena, antzadanez honetan 15 urtietan. Horrenganetik, bebai egongo die zeramika tailerrak, piperrak erreten etorko die naparrak urterolez, eta gero, egongo da Izaro Abesbatzan kalejirie guarditzen, gune guztitzik, euren Erdiaroko kantakaz, eta gero umientzako egongo die tailerrak, ceramikakuek eta eta gero euren jolazguni bai, olezko jokuekaz. Ordutegiz esango da, goizeko 10:00 3:00 goizez, bai zapatuen da bai domekan, eta zapato arratsaldien 5:00 9:00. Gero ikuskizunek edo kale animaziope esango die, zapatuen 12:00, ordu batatan, badakizue, horrek gune guztitzik itzen nabina errekorridue, eta gero arratsaldin 5:00 eta 7:00. Eta gero, betikulez, amaieran, ferize zarratuteko dauela, apurtzuetarintzu hau baitzen da ikuskizun berezibet. Hori izango da, 9:00 zarratuten dalez, 8:00 hemen Goiko plazan. Eta domekan bardin, domekan kale animazio esango da, 12:00 eta ordu batatan. Bakarrik esan, animeteko jentie bai tabernak, dendak, edo jentie beraku daunak, beran etxerako, hemen dakuzela banderolak, honen estilokuek eta beste batzuk, gure dauzenak baldauz eskatu, berak balkoien imitzeko, edo dendan imitzeko, edo taberna inguruen imitzeko, itxiko datzoz, horretarako egunetarako, berak burue eskantzateko edo esazteko itzen, hemen dakuze hainbet onelakuek, eta gure dauenak bakarritako, ona kulturretze etortie, eta eskatutie, eta itxiko zako, horretarako egunetarako, apurtzu bete girotuteko kaliek be. Bermejo Folk Metal Fest da Espukiferia elkartien abentura barrize. Eta, berak izenak esaten dagoen moduen Bermejo Folk Metal Fest da jaialdi bet, eta itzen daue nasta bai metal musiki eta bai folka be bai. Eta, Bermeko kafentxok izan esango da, behatxitan itzen die giri atiek, eta sarrerak dakuz, urtizez 8 eurotara, eta 10 bertan takilen. Dauz salgai, Luma eta kafentxok izan, Bermion, gero Gerniken Ospa tabernan, Mungizen Herriko taberna eta Gotik zonen Bilbon. Eta horre joko daude folk metalan estiloko 3 talde, batzuk die Inkurset,
honek Bilbotarratie, 2007 sortu ziren, eta etxen dabe folk, pagan, metal estiloko musikie. Igual, destakabli da, hogeita margarren Bilboko iria, edo Bila de Bilbao, lehiaketan sartun dizela, finalea sartun diez, hor dauz, finalien. Gero, Celtiberian, Ciudad Reality datoz, 2010 sortu ziren, eta honek dako ja aparte de oizkuetien metal edo heavy metalan instrumentuek bai dako ja folk estiloko instrumentu asko, biolinek, txirulak, biolak, arpak eta horlako instrumentuek. Eta gero, bueno, dause Ayumen basoa, honek eurek, esaten dugu euren estilu dela bask, folk, pagan, metal, aunque black metalan toki bai dako ja, Noruegako black metalan tokiek, Gipuzkoarratie, batxutie mutikuko jenti hau, Donostikuek, Elgoibarkuek. Honek sortu ziren orain dizela ja urte nahiko. Larogeta 14. Urtien sortu ziren. Eta ez da talde bat erreza ikusteko. Ez erreza dut esan, ez da bela askotan joten. Ez da bela emoten kontzertu askorik orden. Pentsaten du aukera oso ona dela Bermiora etortie ikusten. Gu Spooky Ferian elkartien beti okintzu goguen onelako talde beren bat elkartie geure beste jaialdira, oza, Halloween Metal Festera. Orduen, karo, basa batxotan pasaten zandan, hau estiluen neiko konkretu da, estilo oso ezberdina da, igual beste metal estilukaz konparata. Orduen, azten zara Halloweeneko kartela ditzen, eta beti gatzin zandan aputxo raro beste metal estilukaz naztata. Eta beti okin gogue, onelako taldiek ekartia orduen pentsadu, zeitxik ez aprobetxa bermi historia ditzen dela, ekarteko hiru lau talde, estilokoek ja alkar beste jaialdi baten. Eta azkenin aukeri okin harton, beste jaialdi bat itxeko aukeri azkenin deskarten ju, sekuntzun pentsata bai 80 partin moduko 90 parti bat itxie, azkenin pentsadu bermi historianen hobeto sartzen dela onelako jaialdi bet.